Kantatu, nola kantatzen ote dute gure gutarrek, oiek, bai oiek, ahotsak, orfeoi baterako modukoak. Ikusi! Shalala, shalala, reggae, reggae. Shalala, Reggae, reggae. reggae, reggae, La la la. la la la, Reggae, reggae. reggae, reggae. Dutxan dardaraka, oro zare. Guta, gutarra! Por cierto, zelen nazu egin esatea, zuek ere kanturria da guzti hauek komentatu nahiko bazen dituzte, edo beste, edo nolako iritzirik edo bota nahiko bazen dute, tragola gutarrak erabili Twitterren eta hemen azpian zuen mezu guztiak. Abestiak dio, kantu hark dio txurru, nire arma bakarra dut akordeoia. Zure arma nagusia ez da kantatzea. Hostia, ez ufeitia, ez kantatzia, hostia, txarto, Baina, bueno, ale egin duna, ale egin du ditza, azkenean hori da importantia. Baina, enaiz harritzen Adelita beste batekin joatea, hori entzun da, bero? Baina hori kongizeko kastinen beha abesten da, Baita? Baita, da hori da kuadrian abesten dugun abesti bat, horren goia zinen da holan, da hori abesti isa kantaten dugu. Hori da zure jitazoa. Jitaz, hori da. Da, segitzen za, baina beste parrafua, estrofia, hobetu igual ez, entzutia. Bueno, egia da, kantuan horren ondo ez, baina konposatzea nahiko txukun eramaten zaizula, ze hor abesti berri bat edo bentsat bersio bat entzun dugu. Txurru, Naomi eta... Irantzu. Irantzu? Jarri zutik mesedez. Baizea! Hombre, Bai, koreografia, abestia nik dena ikusi berdina. eta entzun nahi dut. Bera. Freestyle. Ok. Animo. Bat dieta hiru, Aia, guk, abesti bari. Hombre, claro. Begira, tirapuk lagunduko digu, jo. Nik beste bat pare zantzua bildurra zuen. neukan tirapuri ezer eskatzeko, baina nahiko punteria ona. Baina, ba. Sexy lady, guta, gutarrako. Sexy lady, Venga, venga, echalo, bastante hondo.